Hontan denekin gozatzeko asmoz gaude eta segarren mailakoekin hasiko gara, beraiek aurkeztuko digute eta denoi eskerrik asko parte hartzeagatik eta txalo bero bat emango diguten ikuskizunagatik. Eratxe batakoek oianeko animalak egingo dizkigute.
bosgarren eskalatzaile txapelketatik. Ditugu bost lehiakide. Jon Goikotxea. Ane Zubia. Aritza Lizartza. Mikel Altuna. Eta Amets Martiarena. Zuen postutan, preparatu! Telefono Goikotxeakoa, bigarren Ane, hirugarren Aritza, laugarren Mikel Altuna, eta azkena Amets Martiarena.